Saio latza dute arraunlariek ondorengo egunetan, gaur hemen Getxon, bihar Castron izango. Agurterdi berriz Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Oresko txandako ontziak prest dira, lehen kaletik Urdaibai arituko da, bigarrenetik Zarautz, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Hondarribia, kosta zaio pixka bat Hondarribiari, estatxarekin nahasirik izan direlako, baina kokatu dira ongi dirudienez, eta prest dira laurak, eta lehorretik oneritzia eman dute, itxasoko epaileak azkar astinduko du beraz, banderatxo gorria. Oresko txandako indartsuenak hementxe ditugu, Castrok eginiko denbora hobetu nahian, jakina Getxoko 29. ikurrina irabazializateko. Bandera gorria, bera, eta abiatu dira. Badakite, azkarregi hasi ezkero, 3 segundoko zigorra izango dutela, eta formal epaileak bandera jetxi artetenak zain, zintzu. 20. segunduaren zain gaituzu. Hor dira. Oriok estropadaren buru hartu du. Segundo batera Urdaibai eta Zarautz, 2 segundora Hondarribia. Gogoratu Castroren denbora, orain arteko honena, bigarren. Lau hauek ez dute amurreman nahi, ez dute utzi nahi eta ikusirik Gipuzkoako txapelketan eta ze borroka izan duten astean zehar, nik uste dute pixka bat horrei jarraipene eman nahiko diotela, ez? Hemen dira, Bizkaiko txapelduna Urdaibai, Gipuzkoako txapelduna Zarautz, eta jakina Orio eta Hondarribia, nolabait Gipuzkoako txapelketan gertatutakoa ahazteko, emaitza on baten bila. Eta badakizue Orio bigarrena izan zela, Zarautzen atzetik Hondarribiak ordea. Luntze haitzea jo egiten du, laugarren kale hori lau hoitan txarrenetakoa da, baino nik uste dute esan ditekela laugarren kaletik Castrok orain arteko denborik honen egin dula, eta gero ikusi berko litzake beste taldekideen artean lortu ezkeo tarte pixka bat lehenengo kalea eruntze etortzeko aukera duzula, naiz eta ez lehenengoa erdi pareko bigarren aruntzeko kale. Trainerutara Zarautz eta 8 Hondarribia, errenta handiak kontutan hartuz oraindik lehen luzean garela, eta 165 metro falta dituztela, kanpoko balizara hurbiltzeko, Jose Luis Arkezia. Eta lau taldeak neko indartzu egizanik, aldeak nabarmentzen ari dira, naiz eta lehenengo luzea esan, eta oraingo badirudi zail izango dula gaurko irabazten. Oriorentzat 4:45, 2 segundo gehiago Urdaibairi, 4:17, Castroren denbora hobetu dute hauek, Zarautzek ez, 5:02 eta Hondarribiak ere ez, 5:03. Hauek harturiko denborak, Oriok markatu du hor denborarik onena, gero Urdaibai, Castro eta Zarautz. Eta helikopteroaren erreferentzia hor duzue, argi ikus daiteke, 3. kaletik Oriotarren ontzia, San Nikolas ontzia aurretik dela, eta Zarautz 2. kaletik zertxo bait errekuperatu dela, Zarautz 6 segundora da, Urdaibai 7, Hondarribia 10, Zarautzek erakustaldia eman zuen Gipuzkoako txapelketan, eta gaur ere, bigarren luze honetan, ongi ari dira enbata traineruko gizonak. Zarautzek iazko urtean denboraldi hone egin zuen, sorpresa izan zen, eta denan asmotan zegoen, urten zertxo bat gora egiteko aukera bazun, naiz eta zaila iruditu, baina ikusi da baiatzen, mendik prestatzen ditu mutilak, kroska bat gorago egiteko aukera izan dutela urten, eta bide horretan oso denboraldi txukuna eta polita egiten ari direla Gipuzkoako txapelketa barne. Orio buruan, Zarautz 6 segundora, Urdaibai eta Hondarribia 9 segundora. Aurrera, Jon Valentziaga. Antxoni Jarramendi, Zarautzaren presidentea. Zarautzen aurretik, eta Hondarribia ere ia Zarautzen parera hurbildu da. Ea nola moldatzen diren maniobra egiterakoa. Hor dira Oriotarrak, estropadaren buruan, Irakoitz Etxeberriaren gizona. Gurutzatu dute ontzia, 9:47, San Pedroren denbora 10 segundotan hobetu dute. Horrela jarraitzen badute, bandera Oriora joango da eta lidertza sendotu egingo dute. Bigarren Urdaibai, 9:48, 9:49 Hondarribiarentzat, Zarautzek maniobra pikin bat irekiagoa, 10:00, Zarauztarrak azken tokian irten dira, bigarren ziabogatik Baserri.
Bai, garrantzitsua izan daiteke egin duten maniobra hori, horre lehia estuan sartu talde mordo badago, eta horre ez dago inork ez du barkatzen, eta ikusirik bestea zertxo bat balantzaka da bilela oraindik etare golpe handio emateko aukera besteak ez. Oriok errenta bikaina du, horari gara ikusten maniobraren errepikapena, eta Oriok ies egin du, errenta izugarriaren jabe dira orain oriotarrak. Estropada erdian, Oriorena demorarik onena, Erne San Pedrok bigarren demora, Urdaibai hirugarren, laugarren Hondarribia, gero Pedreña eta Castro. Eta orain, bizi-bizian Hondarribiaren artean burruka izugarria dugu, eta Zarautz 20 segundora, Zarautzek orain erlojuaren aurkako lehi egin beharko lurratzek aldetik, pentsatuz ezin dutela amore eman, bestela zelkapenean puntu asko galduko dituztela korporetan. Bai, ez da txanda honetan amurre materik, aurretik beste bi txanda jokatuta daude, hor daude beste 6 talde, eta horiek egin dituzten denborak alik eta atzeren ustea, ez naiz eta hemen txanda honetan laugarren egin, beste orain arteko talde guziak atzean usteko asmoa. Hor dira oriotarrak 15-0 bikain, pentsa San Pedrok 15-23 markatu duela hor, eta Castrok 15-27. Orio, bandera bila itxu-itxu. Urdaibairentzat 15-17, eta Hondarribia eta Urdaibai 2 segundotako tartean ditugu, beraz burruka amaierar arte izango dugu, eta Zarautzen denbora 15 eta Ibeiri, eta orain Urdaibaik 20koren bat jo, aprobetxatu bere kaleak emandako abantailatxoren bat, 4 segundo orain Urdaibai Hondarribiri egin du tartea Bermeoko ordezkaritzak, Bermeoko Bou Bizkaia trainerua. Urdaibai lehenengo kaletidoa Hondarribia laugarrenetik. Eta Erne, Hondarribi eta Zarautzen artean 2 segundu bakarrik direlako une honetan. Zarautzek ere ez du galdutzaz ez errematen eta lehia estua, Hondarribia hor dago tartean, batetik Urdaibai harrapatu nahian eta bestetik Zarautzek harrapatu ez dezan hor borrokan erdi pare horretan, ikusten da, olatutxo bat, haizean laguntzarekin, eta gero tartean horre serie bat edo beste ere horre parekatzen dienean oatzen dira torren ontzi hori parekatzen zaizunean amarreko geiko batzuk eman, iesi egin, eta beste gauz bat izaten da, serie etxe hori eskatu, eta atzean ustea lortzez baduzu, orduan buru jate bikoitza izaten da, Orio buruan eta San Nikolas ontzian egingo ditugu ondorengoko metroak, 13 segundo Oriok Urdaibairi. Equipo, 20 palas, respirando, no quiero más. ¡Va! ¡Pi! ¡Piru! ¡No! ¡He sacado algo a casa! ¡Venga, Cállate la puta boca, gilipollas! Urdaibai hurbildu da 11 segundora, Oriok estropada eremua zeharkatzea erabaki du. Orio buruan dator, Urdaibai bigarren, hirugarren Hondarribia, laugarren Zarautz. Azken txampan, 20 minuturen bueltan ibiliko dira oriotarrak. Amaitu dute, 19:57. 17 segundotan hobetu dute Castroren denbora. Hemen da bigarren Urdaibai bigarren, 11 segundora, Castroren aurretik kokatu dira baita ere. Orain Hondarribia eta Castro eunenekotan izango dira. Eta hemen dator orain Zarautz. Bukatu du Zarautzek, 20-23, Zarautze ziteko azken bitokitatik, 9 puntu behar dituzte meko sarrapatzeko, bala tarte. Eta ikusi hor, Etxeberria,